Iruñean jaio zen arren, landa eremua beti maite izan du eta aitaren herrira jo zuen. Iturgoienen Axuri Beltz gaztandegia ireki zuen. Haziendak handimendi urbasan bakean eta lasaitasunez bazkatzen du eta esne bizi, garbi eta osasuntsu bat ematen du. Trantsizio ekologikoa bultzatzeko helburuz, Nafarroako nekazal produkzio ekologikoaren kontseiluko lehendakaria izan zen. Gaur Mirian Otsotoren abeltzainarekin solastatuko gara. Kaixo Mirian, zer moduz? Ongi eta zu. Mirian, Iruñean jaio zinen eta hirian lan egiten zenuen, zergatik erabaki zenuen abeltzain izatea eta Iturgoienen bizitzea? Bueno, hasieran ez nekin Iturgoienera etorri dela ez, baina garbi neukan landa eremuan bizi nahi nula. Zagit, igual idealizatuta neukan edo gustatzen zitzaidan ez, eta orduan aitaren herrira etorri nintzen bizitzera. Zer egiten duzue Axuri Beltzen? Axuri Beltzen momentu honetan baditugu ardiak, baditugu behorrak eta baditugu ere haragitako behiak. Eta ardiekin egiten deguna da eraldatu esnea eta produktu desberdinak egiten ditugu gazta gordina, esne gordinakin, beste gazta mota bat esne pasteurizatuakin eta gero egiten dugu ere gaztan bera. Zer nolako produkzioaren alde egiten du Axuri Beltzek? Ekologikoaren alde eta pixkat nekazaritza iraunkorraren alde. Biak sustatzen dugu ekologikoa eta iraunkorrak izatea ere bai. Gainera bizita agroekologikoak eta tailerrak eskaintzen dituzue, zer helburuz? Pixkat jendeari hurbiltzea eta ezagutzea ematera gure bizitzeko era, gure bizimodua zein den, azaltzea eta ezagutzea, ez? Azkenean nik uste dut deskonexio handia egon dela landa eremua eta hirian artean, eta orduan, ematen dugu aukera gehiago edo interesa daukanari ezagutzeko emateari, ez? Eta guretako da baita ere sensibilizazio lana, ez? Eta kontaktu zuzena ere bai konsumitzaileekin. Eta zer azaltzen duzuen, nolakoa da bizimodu hori? Gure apostua izan da, beti esaten da, abeltzantza oso lotua dela eta egia da hor egon behar galela egunero, baina baita ere ematen dizu askatasuna, ez? Nik hartu nuen erabakia aske izateakin. Kontrakoa jendea pentsatzen duna, ez? Aske da azkenean nagusiak ez eukitzea edo gure gainean autonomoa izatea eta autonomoa izatea zure erabakitan, ez? Gauzak onerako eta txarrerako, eta niretako da aske izatea, ez? Eta nola egiten duzu bizitza, familia eta ustiategi baten eskakizunak uztartzeko? Denak nola batutzen dudan, orain erresago da ja mutikoak helduak direlako, semeak helduak direlako, baina, ematen zidan ere abeltzantza askatasun hori, ez? Eramaten ditun egunero lizarrara, nik eramaten ditun kotxez, ikastolara, baina, lana antolatzen nun semeen arabera, ez? Goizago jekitzen nintzen, edo berandago bukatzen nun, baina ematen zidan aukerare semeekin egotea eta lana egitea, askatasun hori daukazu. Orain semeak zurekin lan egiten du, ez da? Bai, seme nagusia etxean geratu da, eta Axuri Beltzen barruan sartu da eta hor gaude. Eta Axuri Beltzen lana ere orain aldatu da semearekin, ez da? Bai, orain semea sartzeakin lan egiteko era eta gauza asko aldatuko dira. Azkenean gazteak ere bere proposamenak eta begirada ere luzeagoa da eta garaiak ere aldatzen dira eta orduan ere joan behar zera aldatzen, ez? Berari, eta nire ere gustatu zaizkit ere beti haragitako behiak, momentuan instalatu nintzenean ez nuen ikusten nuen ardiekin eta gazta eraldatzen aski nula, baina semea instalatzeakin ja ireki dugu beste
beste sektore bat, ez, dela aragitako behiak, eta asmoa da salmenta zuzena egitea, bai Asuriana, bai Moxalana eta bai behiana, ez, beste diversifikazioa pixka gehiago gure ustiategia. Ekoizpen ekologikoa aipatu duzu, zehazki zertan datza ekoizpen ekologikoa? Ekoizpen ekologikoa da azkenean ez dugu, da norma bat, edo normatiba bat dauka betetzen duguna, baina hola azkar azaltzeko da, zaintzen dugu animalien ongizatea, eta ongizate hori zertan datza da. Ze ongizatea eta ez asko mintzatzen da, ez, baina da guretako da larretzea, alden eta denbora gehiena kanpoan aritzea hazienda, eta elikatzen diren bazka horta izatea pestizida, herbizida erik gabe, bai? Eta ongarri kimikoak erabili gabe larretzen ditugun sorotan. Eta gero baita ere ez ditugu erabiltzen hormonak. Hormonak ez da pentsu transgeniko horik, ez? Eta trantsizio ekologiko horretan nolakoa da Nafarroaren egoera? Oso gutxi egiten ari da. Nik uste dut ekologikoa kopuru batera iritsi da, ez da laguntzen trantsizio hori egiten, sartu garenak berez sartu geran nahi izan degulako, baina ez da laguntzen bestei trantsizio hori egiten, ez da bultzatzen, ez? Bi ereduak bultzatzen dira, eta bi ereduak bultzatzen direnean, edo laguntzen direnean, ekologikoa atzean geratzen da. Konbentzionalean edo modu normalan aritzen direnak erosoak daude modu hortan, ez? Soja pentsutan ematen Sudamerikatik datorrena, transgenikoak ematen, herbizidak eta pestizidak botatzen, eta hori da gaurko realitatea Nafarroan, eta erosoa sentitzen dira hortan nekazariak. Ez baldin badiezu laguntzen, formatzen eta diruekin laguntzen eta formakuntzarekin trantsizio hori egiten, ez dute egingo. Erosoa dira, konsumitzaileen revoluzio egongo balitz, agian ere bai, baina hori oso zaila da gaur egun ematea. Eta ekoizpen intentsiboen aurrean, zein dira beltzain txikiek aurre egin beharreko zailtasunak? Txikiak bezala ze zailtasunak ditugun? Bai. Gaur egun zailtasunak dira desberdinak, ez? Nik uste dut, momentu honetan niri gehiok eskatzen dauna izan daiteke larrialdi klimatikoa edo klima aldaketarena, ez? Azkenean aldatzen ari da, nidaramat honetan 15 urte bakarrik, baina azken urte batzutan edo aurten eta bestetan ikusten duzu nola natura aldatzen ari den, ez? Eta nola daukan hori eragina gure ekoizteko eran. Hasi behar dugu hortan pentsatzen eta aldatzen gure ekoizteko era, ez? Esan nahi dut, urbasatan dira, basamortu bada aspaldi eza euritantearik erori, ez dago janaririk, ia ez dago urik, haziendan dako, eta orduan joan behar dugu pixkat hortan pentsatzen nola egin aurre egoera horiei, ez? Nabaritzen da aldaketa klimatikoa? Bai, ez dakit aldaketa klimatikoa, nik uste bai ez, azkenean neguak izan dira suabeagoak, oso gustura gaude, baina suabeagoak dira. Orain daramagu denbora pila bat eureik gabe edo euria egin gabe, eukitugu ere 10 egun oso fuertea, temperaturak oso altuak, normalean ez direna ematen hainbeste egun temperatura altu horiek gabetan eta egunez, eta hori eragina dauka, ez? Eta basotik ematen duzu buelta bat, eta ez da belarra da basoa, ikusten duzu ez pagoak lehortzen direla, baizik aritzak, arteak, eta ikusten dituzu hosto berdeak botatzen, ez? Eta orduan ikusten duzu sufritzen nahi direla, ez? Eta hor zerbait gertatzen nahi da. Mirian, zu Nafarroako nekazal ekoizpen ekologikoko kontseiluko lehendakaria izan zinen, zer helburu du elkarteak eta zer ekarpen egin zenuen? Bueno, ekarpen handirik ez dakit egin nuen ala ez, baina hor azkenean sartu ginen asmoarekin, sartu nintzen asmoarekin, zan nekazaritza ekologikoa bultzatzea, ez? Elkarte hortan egiten duna da zertifikatu gure produkzioak ekologikoak direla, baina horrez gain ere garatu nahi genitun erramientak tresnak izan behar zuen zepaenek garatzeko nekazaritza ekologikoak, ez? Nekazaritza ekologiko ekoizleak gaude Nafarro osoan zehar, desestrukturatua ginen, eta nahi genitun erramientak juntea ekologikoa estrukturatzen, eta hortan proiektu batzu landu egin genitun
hortarako, ez? Asmoa zen hori eta bultzatzeko transizio hori, ez? Gu banekoan formakuntza bat edo jakinduri bat eta beste abeltzaineri laguntzea transizio hori egiten. Bioaniztasunari, landari eta paisaiari dagokienez, Axuri beltz bezalako ustiapenak oso garrantzitsuak dira, zergatik? Nik uste dut alde batetik animaliekin larretzen degulako, larretzen ditugu eta ibiltzen gera mendian toki desberdinetan, urte osoan zehar. Gero ere bai egiten dugun gure soroak lantzen ditugun moduan pestizidak eta herbizidak gabe usten dugu ere beste fauna auxiliar hori edo fauna txikia edo insektuak eta zomorroak horregoten eta hori diversitatea da. Ez ditugu herbizidak botatzen eta usten ditugu ere beste belar txarrak deitzen dieten horiei, ez? Eta bueno, egiten dugu, bera nik uste dut, respetuosos, esaten den bezala landa edo lurrarekin, ez? Eta nola ikusten duzu abeltzaintzaren etorkizuna? Bueno, ikusten dut zaila etorkizuna. Zaila, ez dakit zaila, bai. Gero eta abeltzain gutxiago gaude, gero eta buru gehiagokin, eta hortan ikusten duen abeltzaintza da intensiboagoa izaten ari dela, ez? Esku gutxietan abere kopuru asko, baina modu intensiboan. Eta pena ematen du, ez intensifikazio hori, ez? Azkenean geratuko da nekaz abeltzaintza bat rekurso guztiak konsumitzen ditunak eta 4 personen eskutan, ez? Eta gero baita ere ze nolako elikagaiak ekoizten diren eredu horretan, gizartea elikatzeko. Gain abeltzaintza alde batean utziko dugu. Zer egiten duzu haziendarekin ez zaudenean? Zer zaletasun duzu? Zaletasun asko ez ditut. Gustatzen zaite irakurtzea, gustatzen zaite ere paseatzea eta beste tokiak eta hola ezagutzea. Igual orain, ez da egita dinengatik edo gauza desberdinengatik, gustatzen zaite ere igual pixka lasaiago egon eta tokiak ezagutzea. Zenbateko garrantzia du euskarak zure bizitzan? Bueno, azkenean euskara gure kultura da, gure hizkuntza da, ez? Orduan egunerokoan garrantzia dauka. Egia da zaila dela gu bizi garen tokian, azkenean Nafarroko erdialdean, euskaraz soilik mintzatzea, ez? Edo egitea. Baina, azkenean ama euskalduna neukan, aita ez, eta aitona eta amona ere euskaldunak, eta hor egon da beti euskara gure familian, ez? Eta nire bikoteare euskaldunana, semeak euskaldunak dira, naizta ingurua ez izan, ez? Baina, hor dago, eta euskaranitako garrantzitsua da. Mirian Otsotorena, mila esker gurekin egoteagatik eta hurrengora arte. Mila esker zuei.